zantzen gelitu zaiok, eta zuti antzen jaunen behazpuntekik jodi pelote oso gaizki. 2-1 Urdinak aurretik. Zintzurra freskatzera etorri dira. Sebastian eta Abel. Luzea Zubietak ez zinerantzun 3-1. Hemen duzue ezkerraz jarri beharreko zuen lekuri da begeratu da. Ez di gorputzen libratzeko lekuik izan. Horri bikaina utzi dio Zubietak, kenduz gainera. Ies egindakoa, Jaso Gonzalezek. Urrutitu ititin. Loztu ziok. Atzera Barriolak. Itinek bien tartera, Ernest zegoen Abel. Luze Itinek. Abelek arazorik gabe erantzun. Ormabia goleaz. Atzera Zubietak. Jaso Gonzalezek gurutzatuz gainera txokoan zoragarri utzitakoa. Kontuz. Itin txokoan zegoen, etzezakeen ezer egin. Eta Sebastian arrastaka joan da. Gaune bat ez beldurtu naiz. Baina ez zer. Orain ikusiko dugu errepikapena, Titinek ongi gurutzatutako pilotaka da izan da, Titinek errekurso ikaragarriak dituelako. Gero hor begira, nora joan den arrastaka. Titile beti eskubi bilatzen ziok eta hor saiatzen dek ezkerpa eta jotzea, baina behin ezin pasa. Hain kontan ondo gurutzatu, baina Titile hor ezkerpa eta jo gaurretik txoko ondo utzi dit. Sake luzea. Eraman Barriolak. Gonzalez. Erra zuen eta erki atzeratu. Titinek ez baitu bat ere bortxatu. Zubieta geutsi ordea. Gonzalez Villa. Erra. Titinek berak eman dio aukera Gonzalezi eta bai honek erki jokatu. Lehen da bizi zartako bikaina. Zubieta erreboteko zulotik osongi erantzun dio, baina Villa joan eta bizi kantxoa. 4
bizita azkar, denbo egitzio eman, gaina aurrego hau kapo oso txokoa indik, titinek. Eta horren aurretik jogozko ezkerrantxoa denbo egizik ematen. Luzegia. Nahiko luzea baino, barrun, eta nola... Barriola bera ere saltoka. Baina merituko pelotu sake eramandik, Zubietak. González, erki, oso erki. Bikaine tantoa, bikaine. Oso erra izan da. Bigarren sakea izateko oso luzea zen, oso luzea. Metro erdirik etzaio falta izan. Titinek ekinu intziok, Zubieta aurrean zen zeoan, alare eraman indik, sake gaiztoa. Ja, meritu hondikoa izan da. Garazia egin dit, Barriolak, hor saltoka pilotari. Zazpiti pasatzen ez usteko. Hemen ikusten den, begira, Barriola saltoka. Eta meritu hondikoa izan da, hor saietxetik Zubietak eraman duena. Baina begira zer egin duen Gonzálezek. Ormabiak eta tanto. Lehen da bizi txokoan eta gero ormabikoa. Dotorea. Atzera Barriolak, ezkerka da zoragarria, botibolea saiatu beharko du Zubietak, ezin. 6-3. Erra ezkerka da, Bikaine, bai. Dantzaria tepetzela saltoein eta goiek ondo aprobetxatu izkik eta pelotak da bikain izan dut. Jaso Zubieta, González Villa, gantxoa. Zitinek eraman eta kendu. Zubieta, ezkerrez jo beharko du. Erra. González. Hor, beti gora. Saetxetik jo beharren, aldala kendu, pelota ititinei. Ireki indarra hundirik gabe, baina... Oi. Titinen bolea, atzera Gonzálezek. Barriola, ongi eskatuz, eta erki atzeratuz. Bien tartera, Zubieta... Ies egin dio hor azpiti zikoan pilota. Gerriarekin eutxi beharrekoa. Zuti jundek eta atzeti aurrea jundata hori gerrik ineutxi beharreko pelota ditu. 7-3. Eta bikote urdile oso ondo jokatzen, Oso ondo jokatzen. Elkar ongi hartzen gainera. Barriolak behin eta berriz esaten dio Gonzálezi atzetik aurrera doala berak eskatzen baldin badio usteko beldurri gabe eta Elkar primeran hartu dute orain arteko amintzat. Urrengo sakea, Gonzálezen eskuetan. Sakez egindako bat du. Sebastienek, Ipinek baterez. Eraman Zubietak.
Txokora. Ongi titin. Keinu, ia bera jo du. Bolea zui eta bikain gainera, 6-6. Hori da, ahala hori. Gutxi. Earki, dotore mozutzeik. Gaurko duen atzela gutxi ikusten dugu txapaino mozutzen abelek, dotore ikendik. Gutxik bera da, pilotari gabe. Ezkerpat, Tutu, ebe buru saldudik. Zubietaren bolea, txapazpira. 8-3 gauzak gaizki jartzen ari zaizkie. Titin eta Zubietari. Bat eta huts González eta Barriola aurretik, bana 3-1 urdina berriz aurretik 3. Azken postintzeak urdinentzat berriz ere. Lehen ezker oinetakoaren lokarria lotu du orain eskuinekoarena. Oinetakoak ere handiagonek. Ado azkaindarra. Luzegia. Hau ere nahiko luzea, erdi-erdira, eutxu Zubieta kongi. González. Etxiabelek. Berriz ere bai. Kitin salduta. Barriola. Jokoan hasi nahirik Trifiotarra. Bolea barrura zoragarria, pasatu egin dukitin. Ederra benetan. Bai bikote ederra orain artekoan. González eta Barriola gozatu dutena. Ederki jokatzen ari dira. Atzelariak bat egin du atzean, galdutakorik ez, aurrelariak eginak lau ditu, azken boleak da horren ondoren, galdutakoa bakarra. Titinek bi eginak, biak airez, galdutakorik ez, Zubietak egindakorik ez, galdutakoak lau baditu, bat behartuta baina. Atera du Gonzálezek, Titinek erantzun, ezin erantzun ordea. Erantzuten saiatu bai, baina ezin. Eta gauzak oso zain jarri zaizkiek, Oso zain, jokatzen ari dina jokatzen ikusita gaine urdinek. Hola jokatzen zaitu bale daude. Oain arte kolorek izako lamaten dikantxan, gehiago ditu. Gabele, oso ondo jokatzen ari da, eta jo gauzo nahi ari dina, lehen esan daken nahi, alkargin asko itzeiten, eta abel haintzen nahi zaiok, eta gainea González jaso iten nahi zaiok, eta
gauzek oso ondo iten nahi ditut. Gonzale gaskotan gaizki jokatzen dik, erabaki txarrak eta gauzek okerrit ditulako, baina gaur oso ondo jokatzen nahi dut. Beste aukera bat Gonzalezek, Ormabikoa, doktore egindakoa. Oso dotorea. Zokoan Eutsi Zubietak. Erki Abel. Sartu egin zaio, Titin Bila doa, txokoa nahi zuen, baina gaizki. 11 eta 12 eta 3. Eta Titine motxel. Titin ere ezin asmatuz, aukera askorik ez du izan, baina... Sartuanetan boleaz, da hola ezkergantxo sartuanetan, eta boleaz bati bat da, ezerrin gabe, eta pelota hauko zulon utzitze askotan, galdutako hauxe di bakarra, baina hauko zulon askotan utzi pelota. Partida pixka bat gelditu egin nahi du Zubietak, iragarkietarakoaz. Iruñeko Labre pilotalekuan, 12 eta 3 aurretik dira Gonzalez eta Barriola, Azkaindarraen sakea. Eraman Zubietak, eta sartu Gonzalez, zuen etxarra. Aztertutako pilota, ezin jaso etxarriarrak, 13 eta 3, zulo ikaragarria. Lehengoan 21 geratu ziren Titin eta Zubieta, Bengoetxea 6. eta Otxandorenaren aurka. Galduz gero Gaitzerdi alere 21 egitea, gero bigarren partida irabaziz gero aukera izateko modua dagoelako edo legokeelako, baina jakina lehenbizikoa 21 garduarren punturik gabe, eta gaur derrigorrez irabazi beharra, eta gauzak oso zailarri zaizkie. Titin tartean da, eta partida ezin daiteke amaitu zateman, baina orain arte baino gehiago egin beharko du. Amorro biziz jokatzen tantonetan Zubieta. Ez du hortik pilota asko jotzerik izan, jo duen bakarroi bai ederki gozatu, beste aukera bat. Hau ere urrutira dator, Abelek bolea, hori ere jaso beste bat Zubietaren zat. Eseus, zazpita laurdenetik hori ere jaso. Ezkerrez orain, hori ere oso urrutira seiterditik, ongi Abel. Beste bat, Eseus, orain boti boleaz, ezin. Eman zizkioke pelan, Bai, galantzak. Eta Abele defensan ondo, baina atzeneko hau ya, gaineagu garen gainetik pasaek. Eta hemen ez dintzan leku. Esko esartzeko eta aukerik ez. Eta aurretik ikusita zegoen pelota botea undixan barrekoa zazpiko hortan botea egin, eta Gonzalezek erreboteko zuloa sartzezula, eta goi gotan ikusiek. Hor botea utzizkio, bat baino gehiago erreboten izango zuela. Ez Zubietak alandia dauka, ikaragarria. Orain honetan partidan kasik lehenbiziko aldiz lautik jokatzeko modua izan du, eta ezker eskuin ikaragarria izan da. Eta Abelek boleaz erakutsi duen defentsa ere aipagarria benetan, baina hor ikusi duzuen. Pilotak gure gainetik egin duegan, eta ezertarako aukerari gabe geratu da Leitzarra.
talde harra bat zeo, lehen pelotatik oingon ate behar du nonta. Bastar ikusiko dugu. Lau eta 13, hemen markagailua bertakoa intzalita geratu da, ez dakit, oraintxe jarri dute martxa. Atzera Sebastianek. Larriola. Alde handia zago, oso nabarmena, lehenko pilotatiko. Bote ikera garri ezin, bote haitxusi jarri zaio gaina. Eraman González egongi, Tipin erasoan bien tartera. Eutsi Sebastianek Ormabiko aioz, Tipinek txokora. Debure saldu, erabat. Oso behetik, baina ongi moldatu da, Barriola atzera erki. Gantxoa Sebastianek, jaso Tipinek. Mina hundi ditzen nahi dugu hain nahi eta ez dakit izan, baina hor bin tartea mozuta da min itizio. Gero tortzanek erregiz baitio sartzen. Zubietak bolea zeutsi, atzera belek, erki. Labur, bote honekin, pilota honen botearekin jarri ezin da Zubieta. Hori erki bili da, jaso Aitorre, kontuz. Abelor zeo. Abelor. Beti ongi jarrita, gero oraingo honetan ezer askorik egin ez badu ere. Nik uste jokaldi gina izan dula, Bai. Ja bere burua saldu du. Erki Zubieta. González. Bazi lekue, sobrante. Bai. Lekua bazuen berak uste baino desentez gehiago. 14-lau. 10 tanturen aldea. González eta Barriolarentzat. Eta gaur urdine irabazten baldin badute, San Fermin torneoaren finalean leitzar bat seguru izango da. Multzo honetan geratzen den partida, González eta Barriola eta Bingo Etxea 6garrena eta Otxandorenaren artekoa da. Eta gaur urdinek irabaziko balute, puntu banarekin leudeke bi bikote horiek, eta beraz euren arteko irabazlea pasatuko litzateke finalera. Tipin eta Zubieta ja batere aukerari gabe geratuz. Gonzálezen sakea. Favorito gorriak ziren, baina orain arte egurrean dihardute urdinek. Luzegia, ia 8 joan zaio. Luze ireki. Belortzeok, ondo eskatu eta asa gainen. Erki. Oso erki.
Titin, Keinu. Aztera Zubietak, zoragarria pilotaka. Benetan zoragarria. Azte grazia izan duen, Nola irten zaion eskutik, Bai, pelotaka da jarra izan dek, bikain, Hore gaine zazpiko adron eskerpat egon hankak, zazpiko adron arraston gainen ditula. Joa jarri izan dira Abelek eta pelotaka bikain izan dek. Oen pelota beha atea, Titinek eta atea dik, Titinek. Itxusit juindek, pelota beha, Bote handi, ikusteek, oain Abelek, justu, besagain eraman behar izan dik eta... Hor ez dute behar bezala elkar ulertu gorriek. González. Tokora. Eta txarrata... Aztertu eta ez da iritsi. Berriz ere Amartanturen aldea. Eta amairu eta iruan lortu dute Gonzálezek eta Barriolak Amartanturen alde hori. Eta jakina alde hori jateko tanto jara luzeak behar dituzte Titin eta Zubietak, eta orain arte banaka-banakari dira. Horrela ezin zaio partidari buelta eman. Horrela ezin norgeia oka irauli. Eta iraultza galanta behar dute. Gonzálezek txapara neurri ederrean zuen. Baina Horretzeok, ondo sartuek, ondo bilekundek eta horra aukera ikeragarri zin. Ia, tanto erdi indazoka, baina txampara juntzaio. azkenean, tanto osorik horrientzat, 6 eta 15 pilotakadak, 282, Zubi eta gehien, 81. Barriolak baino bat gehiago, Gonzálezek 71, Titinek 70. Gainean Eutxu Gonzálezek ongi. Erki Zubieta. Oso erki. Sotaman Eutxi Abelek. Indartxu Aitor. Ottore Abel kenduz. Jodu eta txapatera joan zaio, ia lurrera. Zubieta gorain ere tanto ederra, Bai, haidek, bolaraz pelotaka da haundi joizkik. Eta oango tanto egona, batu dik. Gaur gora bera desentek izabilek, etzen osatek gaizki izatu nik gaidani, baina kontra jo gaiditu asko eta asko behartu eta hemen atzeko zulo hontan saketatea zita inber izan dik, lan txarra asko izan dik eta beha gorra aurren da pelota hona hartu duren, bikain gozatu eta min ikera ideko. Errebotean sartu nahi zuen sake hori Titinek, asmo horrekin atera du hain luze zazpiko arrastoaren bila. Basagin zaio, doi. Titinek egindakoak bi besterik ez. Beha zabile motxele, bai. Egindakoak bi airez, galdutako bat. Jaso Abelek. Ezker horma gehiagirekin. Gaizto hori, ongi atera du. González. Gaur González jolasa duzita zebilek, Gaur bain diztik, unbekeria din, Titine eta
txarra unen, aldala pasa, kendu, eta ona unen, oso ona unen urrun errematatu. Oso tatiko kita oso ondo jokatzen nahi dut. Gehi eta jokatu da ligeko gola. Seitik indartsu. Leku askorik ez du izan Zubietak eta ez du behar bezala bildu. Pelota aldatzea ziaztek. 16 eta 7. Pilota aldatu egin nahi dute iragarkietarakoaz. Iruñeko Labrit pilota lekuan. Sakeak 16. Erreferak 7. Alde ikaragarria, ia partida azken txampan sartzera. González eta Barriola agintzen ari dira, nabarmen agintzen. Oso ongi jokatzen biak. Bigarrena du Titinek bai. Gonzálezek sakez eginak iruditu. Bueno, hiru horietatik bi. Titinek utzi ditu eraman gabe. Zubietak Gonzálezek txokora. Bertan Titinek. Egin da. Aurkariak lekuzkan pozituelako. Boleak ada ederra Zubietak. Aitorrak eskatu eta ederki atzeratu. Zetrak ez, Titik. Tanto tal ezan dizki aukerak eta oso gaizizabidek. Era trakes da bil eta azkeneko bole hau ere, nora joan zaio? Tanto ondan bertan aurretik bai, ezan dizki aukerak eta ezarretzen egin pelota egin, Atera du Sebastianek. Jaso Zubietak. Bolea luze eta tanto. Gero eta zulo handiagoa. 19 eta 7. Gonzálezek airez egin duen laugarrena, denera 11 ditu eginak. Sakez 3, baina gero biparetaz bat, airez 4 eta atzean beste 3. Eta galdutakoak, 2 aurrelariak galdutakoetan pare-parean dira. Bina, baina egindakoak, Titinek 2, Gonzálezek 11. Eta Abel Barriola oso ongi jokatzen ari da, baina alde nagusia aurrean dago. Gonzálezen alde eta partidaren logikak eta apustuenak bestaldera izango zela uste zuen. González, bizi, jaso Titinek. Abel. Barrundek. Rebote bultzak aion Zubietata. Baina arki moztudik. Eraman Titinek, Barriola. Lautik erki gozatu du. Zubietaren boleak da ederra. Gaizto jarri du, Titin. Keinu. Ez da ongi jarri, baina ezkerrez ere oso atzera. Libre Abel. Eutsi. Titin erasoan.
Gero txokoan jakoa nahi izan du, baina gaizki ezin ezertan asmatu triziotarrak. Izar nagusia ari da gaur huts egiten. Hogei eta zazpi. Haze pasara. Bai, haundie. Bikote urdine bikain jokatzen. Zubi eta be gustoa jokatzen ez ziegutzi, bike joku askotan behar kargatu gelako, eta hemen atzeko zulotea edu behar izan durako askotan. Lauti izan duen aukera behar joizki zarpazo harrak. Eta titin gutxitan ikusten oituta garen bezala. Motxel, gaizki, zertan asmatu gabe. Orain pilotari pasatzen utzi dio eta Zubietari erreboten sartu zaio. 21 eta 7. Titinek aukera gehiagi izan duen ez esatei, baina bi tanto izkikindako eta 3 galdutako, eta beste bisak ere bai. Eta aukerak izan ditunene gutxitan, oso gutxitan, minuntzio pelotai. Sartu Azera Zubietak eman dio galanta, baina barruan eta tanto. Ezkerka da bikaina izan da. Hortxe duzu, indartsua oso. Larri barruan. Eta Abelen ez du ezer egiterik izan. Hor duzu errepikatena. Zuzenean gure eskuetara. Kitinen gantxoa. Jaso. Volea luzea. Oso bizia izan da, denborarik eman gabe. Gol pelote eskatu zio. Abelek. Gonzalezek, Titin, atzera, Erki, Boleaz, Jaso ordea. Gero bere burua saldu berriz ere Titinek. Hormabiko eskuinez Gonzalezek. Ezin Barriola, antxe zen, baina pilotaka da bihurria. Eskurekin jo erabaki ezinik ibili azken unera arte. Oinak tinkatzeko modurik ere ez du izan. Baina Gonzalezeke, guai oita bita behatzio zortzikoa zelain sartu egorra, Titinekin aurre jolasen, oain arte inezuna eta bitanto Titine alde eroitu. Ez gaizki moitu duelako, baina... Ondo moitu di, baina partiu guztin zehar hoi ez tekin. Deak isartuanen altxa, pasa aldala. Eta gero onartutakon, urdun. Eta hoi inberdi, Titine aurka. Hor beak insartzetuk askotan kontra guzti gainea, hor irabazi nahi izateziek. Oia, aurrena pasa. Eta hor Zubietak. Ezker zeharra jona izan du, baina kantxaren erdian zen. Eta ezen erraza. Ilusioz gainezka etorri da Aitor Zubieta, baina ez du garaipena lortzeko modurik izan. Urbildu ere ez gainera, Josean.
Ez, gaur partidu zehar esan dauna, bikote urdinek oso lan hona indik. Partiduko pixue beak araman behar izan dizubietak eta bakik estelar handi batuen, da estelar handitan bakik hemen atzeti askotan haitu behar izateik. Eta bin tarteare oso ondo moztudik, Abelek, eta hor mina hundi intziek. Gero lautik jokatzeko aukera gutxitan izandik, eta zubietak gustona hortik jokatzen dik, hortik minik handik, hortik luzitzeek. Geina, baina gara aukera gutxi izandik, batzutan eharrak hoizkik. Pelotak da eharra, baina hortik gutxitan haitxu behar izandik, eta gero gaina Titinek gaur etzio lagundu. Gaur Titinek eun hona ez dik izan, gutxitan bezala ebiliek. Geinen asko jokatzen dik, baina gaur motxe libiliek eta atzenen pasara hundi, mantzie, bikote urdinek. Eta hemen txetut galtzaileetako bat, Aitor Zubieta. Bueno, Aitor, ilusioz gainezka ekin zenion torneo honi, lehenbiziko aldiz handiekin sartuta. Estarineko partida irabazteko gutxi falta izan zitzaizuen, gaur urruti geratu zarete. Ez, hala izan zen, aurreko partida oso gogorra izan zen, eta gutxigatik galdu genuen, ja aukeran sorte kontua izan zen, eta bueno, partiarrekin mintzat gustora geratu nintzen. Eta gaur, hasieratik joan dira, Gonzalezen ikustu partida perfektua indulak hasi, eta Abel ere ikeagarri ondo ditu da, ez? Eta guk igual ez dugu gure maila eman. Lautik eta jotzeko modua izan duzunean, ezker eskuin galantak eman dizkiozu, baina gaur atzetik ere lan asko eginarazi dizute, eta Titin gaur ez da Titin izan. Bai, ez, atzetik Sebasek oso indartxo ematen dio, eta Abelek lautik hartzen duenean ere, ez da pixka bat kostatu dintzaitu hor, gaina hemen pelota pare batean erregotekin neurria ezin hartu egon naiz, eta hor bintzat ez naiz oso gustora egon, ez? Titin ere ez da Titin izan. Titin ez du eguna izan, ero aurrean erasotzen zuenean Sebas ere oso ondo defendatzen zen, eta askotan defendatu ez, atakatu ere egiten zion, ez? Eta beti ezin da ondo jokatu, eta ezin zaio ezer gehiago eskautu. Halere, azken hilabete hauetan erakutsi duzun maila erakusten segitzen baldin baduzu, berriz ere izango dira aukerak, denbora asko daukazu bintzat. Bai, ez ala da, ez ni gustorari naiz, gaur ere ondo bukatu dut eskutatik, eta orain noiz jartzen dieten berriz partida, eta berriz ere ilusio guztiak enjungo naiz, eta ondo toratzen den. Eskerrik asko Aitor. Zori. Eta Titinez Gonzalez ere harrapatu behar dugu. Ea zer dioen azkaindarrak honek egin beharrekoak ongi egin ditu. Zoriona, Sebastian? Bai, eskerrik asko. Gaur partida gogorra zen duten, Titinen kontra sekula ez da lan errazik izaten, baina gaur ikusi dugu benetako Gonzalez. Titinen jokoan gutxitan sartu zara, defentsan pasatzen saiatu zara, eta gero aukera zenuenean errematatu, eta dena ongi egin duzu. Bai, nik neukan gaur gogoan demonstratzeko, Titinen kontra ditutela posibilitate guztiak jokatzea, eta bera baino gehiago izatetan, ikustut gaur demonstratu indutela, eta nintzen gogo askorekin, eskoan neukan asko zobekixau, eta esan behar da, Abelek izugarrizko partidu egin dola, eta asko lagundu nau. Titini irabazteko gauza zarela, zuk dakizu eta guk denok dakigu, baina horretarako zure ala aprobetxatu behar duzu, eta beti ez duzu gaur bezala jokatzen taktikoki, Ez, egia esan, ni ez naiz gusto bezala partidu guztietan jokatzen atopez, eta nik ez den dut, eta ez dakinan den konzentrazioa, ero ez dakiz zer den, bera du kristontzea, nik ez dakin nola egiten du, baina nik uste dut, holako partidu importante denan, gauza garantzitsuak dirilikan eta gogo asko deukatelikan, nik uste dut nire joko guztia maiten aldutela, eta uste dut gaur demonstratu dutela. Orain beste partidua geratzen zaizue multzo berean, beste irabazleen aurka, hain justu ere, Bengoetxea 6garrena eta Otxandorenaren aurka, biak ongi ezagutzen dituzu, eta irabazten duena, finalera galtzen duena, etxera. Nik uste beste bikotea dagoela oso ondo ez, demonstratu dute behoiek ganden astean oso ondo zirela, Otxandorrena ere dagoela oso ondo, eta oinatz ere aprobesten nahi dela, partidu asko jokatzen ditu, eta nik uste partidu oso zaila izanen dela, baina Abelek gaur bezala jokatzen bali badu, ni saiatuko naiz tantoa bukatzea, eta berrozten dugun partidua. Gaur ikusi dugu Abelek eta biok elkarrekin asko hitz egin duzuela, eta hori beti da ona. Nik uste dut Abel pelotari handia dela ez, berriro bere lehenengo nimelean etortzen dela, eta ikusten da fisikoki dagoela oso ondo, ezkerra erekin oso ondo jokatzen dela, eta bere eskubia denok esaten zuten bakatu zela eta ez bate jotzen, eta ikusi dugu gaur kentzen zula pelota atzetikan, eta nik uste dut gaur Abel handi bat ikusi dela. Mila esker, Sebastian. Bai, zain.